herrize, bizize, familize, amatasune, aiztatasune, nebatasune be, bai? Dana da euskeri. Elantxo be, bada birotza, herrize, nortasune, batez be, andran nortasune da elantxo be. Gure familizen, itxosoko bizize izen da, gehizen bat. Aitxe, osabak, atxitzek, danak itxosun ibili biharrin bizi guztize. Hori izen da gure ogibidi. Eta askotan kostaldeko herrizetan izen dan modun, itxosotik datozen gizonak beti zendi abeslari, musikari edo musiki aitziko afizinu eukindaen pertsonak. Eta hori dela eta gure etxin bebai, musikarekiko afizinu eta transmisinu azkan finin lotute etorri bat. Hortzian izarre derra, gabaz agertzen da, zure irudian iretzat ederragoa da. O maitea, o lastana, neure posta atsegina, zubarik neure bizitza, mingotz da iluna da. Zubarik neure bizitza, mingotz da iluna da. Libre. Libre sentitenaz, abestuten dotenin. Libre, ordun momentun sentiten dotena bideratuteko. Negarrak urten aldozt, ze sinestu egiten dot, abesten dotenan ganin. Eta bai gustaten dazt, entzuten dagoenagaz be, hori konexinu eukitzi. Ze abesti bateaz gauza asko transmitidu aldiz. La Virgen de Guadalupe cuando va por la ribera. La Virgen de Guadalupe cuando va por la ribera. Neure abotsa lagunduteko eukindoten beste instrumentu egokizena panderu izen da. Batetik, neuk joten datelako, neuk markaten datelako neure ritmu, eta ez da bakarrik trikitizi da importanti eta panderu lagundu etzen dugu. Ez, nitzako da alrebez. Neure abotsa da musika tresna potenti eta horreri lagunduteko, ritmu segiduteko eta batez be jantzarako panderu da neure bigarren instrumentu. Pandero simple bateaz eta abotzaz erromeri bat aurrera atarateko gaitasunek dekoguz. Eta zehatzik ez ordun, gure txikizekatzetik datozenak ezagututi, zelanik panderu moduko musikatresna bateaz, aldala abestu, dantzatu,
eta kale jiran egon, eta sozializa denporia zurtikin. Gauza bata, folklori mantendu gura, gure doinuk, gure kantasarrak, gure olerkizarrak. Baina gaur egunin ikusten dut apurbet tradizio hori saltzeko merchandisingen irudiz ezelan datorren da hori, neuri ez daz gustaten, bapez. Pentsatzen dut bai aldalaen, oinarri tradizionalaz musiki gaurkotu, baina gero hori zelan saltzen dan, nire sinesbenetatik urrun deu. Pentsaten dut transmisio helduetatik umeetara pasaten dan zeo zer izen bidala, eta kalera atara bidala transmisio hori eta euskal musika hori, bai. Transmititzeko gure nortasuna ez dute ikusten, bete behar dela samamez bat 15.000 pertsonaz barrun.